Kaixo, ongi etorria, laburtze metodoa nola aplikatzen den ikusiko dugu. Beti bezala, parentesiak eta zatikiak kendu behar ditugu eta modu honetan utzi. Orduan, adibide honetan ikusten badugu, parentesiak ez ditugu, zatikiak ez ditugu, baina ez dago modu honetan orduan. Zer egin badugu? Lehengo jarri isak, gero iak eta gai askak eskubitara. Bi isak. I, batutzen, gero du hemen beste 10 i hau eskubiko atalean pasaba dugu ezkerrera, horan da, ken 10 i, berdin, eta honen askeak ditugula 30, eta gero dugu 6 hau, ken 6, batutzen dena, kentzen. Jarri ditugu bostak, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, horen bekoakin. Berdin, lehenengo isa jarriko dugu, ken 5 isa, gero hau mantentzen da, 7 i, batutzen nahi dena kentzen, ken i, eta gero hau gelditzen zaigu -27. Guazen laburtzen, 2 isa, hau -9 ira, eta hau 24. Eta beste horretan dugu -5 isa, 7 ken bat 6 i, berdin, -27. Modu honetan jarri ditugunean bi ekuazioak laburtzen metodoa egiteko erabaki behar dugu isak berdinduko ditugun ala iak. Hortarako emek erabiliko dugu. 2 eta 5 multiplo komunetako txikiena da 10. Eta 9 eta 6 da 18. Orduan egokia bada 10 egitea txikiago dela hau baina. Eta bestetik, batek izan behar du plus eta besteak minus. Bila bali bada plus, orduan egin behar da bitako bat bider minus batekin. Ondo dugu, bada plus beste da minus, orduan bakarrik falta zaiguna da emekate, 10 dela. Hamar izateko zerrekin bidertu behar da? Bostekin. Orduan, denak bostekin bidertuko ditugu. Denak. Ezkerreko ataleko guztiak eta eskubikoak ere bai. Orduan, 2 isa bider 5, 10 isa. -9 i bider 5, -45. I. Eta 24 bider 5, 120. Horre ditugu hauek. Zerekin bidertu behar dira izateko 10, emekate, bikin. Horrek esan nahi du denak bider 2 egin behar ditugula. -5 bider 2, -10 isa. 6 bider 2, 12. Eta -27 bider 2, -44. Hori inondoren, eta bat bai bada plus, eta beste minus, eta berdinak baldin badira, egiten da batuketa bat. Eta batuketa egiterakoan, 10, ken 10, joan egiten da. Horregatik, gelditzen zaigu, ez ezagun bakarra. Hau izango litzakela. Orduan, -45, gehi 12, -33 i. Eta 120, ken 54, da 76. Orduan, bidertzen nahi dena, zatitzen pasatzen dut. Eta, hau erdia delako, 76, zati 33, 2, ezta? Baina, minus. Metodo honen pegarik handiena da, isa aurkitzeko ez dugula isolatuta. Orduan, joan behar dugu, hauetako ekuazio batea, eta ea zein den errexena guretzako. Beste metodoen bazutena. Orduan, joango gara adibidez, edo nera, bitako bat. Eta ikusirik, hau, pixkat, simpleagoa dela, hau baina, hemen horrezkatuko dugu. Jarriko dugu, 2 isa, ken, 9 bider, eta hau jarriko dugu. -2. Berdin, 24. Orduan da, 2 isa, -9, ken, -2, 18 plus. Berdin, 24. Orduan, batu zerena kentzen, 2 isa berdin, 24, ken 18, 6,
Isa berdin, 6 zati 2, isa berdin 3. Soluzioa zein izango ditzake? Puntua izango ditzake bi zuzen hauek elkartzen direnak, hau, 3 minus 2. Metodo hau, erabiltzen da batez ere koefizienteak eta oso handiak direnean, eta metodoa nahiko erraza da hortarako. Bestetan erabiltzen da errazagoa horrezkatzea edo berditzen metodoa. Eta ulertu dezulekoan, beste bat arte. Agur?